Ariketa hau elegantea, erne egongo nintzen ni ariketatxo honekin. Ja, esaten digute behar ditugula 3 LED horrela serien jarrita, elikatzea 0,5 amperrekin. Zeren erabiltzen ari garen bateria horrek, badauka karga hau, hemen jartzen duena, 10 amper ordukoa, eta gutxienez 20 orduko iraupena edo autonomia behar dugu. Beraz, eskaintzen dizkigute hiru soluzio. Hemen ditugu hirurak, bata simpleago, besta zener batekin, hemen zenerra eta transistorea, ez dakigu oraingoz zera dabiltzaten egiten, eta esaten digute galdera zail bat, konparatu. Ez digute esaten zer kalkulatu, ez digute esaten zer kalkulak egin, zer bazpenak egin, baizik eta konparazio kritiko bat egiteko. Hemen ematen digute bateria honen ezaugarriak, ezaugarri horritatik ateratakoak, baina guretzako ariketa honetan gauza garrantzitsunak dira, bere tensio tartea bi balio horien artean dagola, 10,6 eta 12,6 artekoa. Beraz, guretzat tensio tarte hori izan behar ditugu ariketa honetan, gauzak pentsatzeko eta konparatzeko, eta besterik ez diodoen atari tensioa 2,2 dela, esaten digute, eta 0,5 amper sartu beharko ditugula. Orduan, lehen da biztiko gauza esaten digute, diseinatu. Proposatzen dizkiguten hiru zirkuitu hori, posible den diseinatzea helburu hori lortzeko, hemen 0,5 amper izateko, eta gero konparazio bat egiteko. Hori da, galdera zailena ingenieritzan. Gauza asko pensatu beharko ditugu, ikusi dezagun. Hasi egiten lehen da bizi, hau proposatzen badigute, bateria haue 10,6 eta 12,6 artean, hau proposatzen badigute, CR-a jarriko genuke hemen 0,5 amper izateko. Bateria honen tensio nominala 12 voltio dira. Beraz, nik 12 voltio horiekin diseinatu behar dut RA lehen da biziko urrats honetan. RA zer izan beharko zen? 12, ken hemen erortzen den tensio guztia, izan beharko da, zati intensitatea da, behar dudan errestentzia. Hiru diodo ditugunez tabakoitza 2,2 voltioko atari tensioa baldin badauka, bestineko tensio diferentzia, hemen erori behar da, zati hemen behar dugun intensitatea, 0,5 amper, honek eman behar dugun errestentzia, 10,8 ohmiokoa, diseinu honetan, bale? Horrela xeria bedita, 0,5 amper gabitzen jartzen, gero egingo du konparazio bat. Jarretu ezagun diseinatzen beste proposamenak. Hemen finkatzen digute, hemengo tensioa bederatzira. Zen, pentsatzazu hemen izan behar dugu tarte bat, 10 eta 12 tartekoa. Kasu honetan zener bat erabiltzen da, hemengo tensioa bederatzi voltiora jartzeko, finkatzeko, eta orduan hemen aldaketarik ez dugu izan behar, beraz, teorikoki hemen hobetoxo. Beraz, hemen, RA diseinatzeko ideia berdina, sare honetan hemen bederatzik, hemen erortzen dena, zati behar dugun intensitatea, RA, demagun orain daukagula, bederatzik zenerrarena, ken berriz hiru bider 2,2 horiek martxan daudenean zati nahi dugun intensitatea, 0,5 amper, hau ateratzen zaitu orain 4,8 ohmio nahikoak izango ziren, hemen 0,5 amper izateko. Bale, baina hemen R bat ere diseinatu beharko dugu, eta daukagu bateria hori 10 eta 12 arteko tensio bat ematen. Beraz, hemen diseinu irizpidea da hause, IZ hau zener egoteko. Bederatzi voltio emateko, zener intensitate hori muturretik sartzen denean, izan beharko da positiba. Beti sartu beharko zai, hau baino altuagoa. Beraz, errestentzia honek, egoera okerrenean, hau tensio bajuena denean, okerrena izango zen, hau bajua denean, eman beharko du gutxienez intensitate hori. Beraz, R bat diseinatu behar dugu, tensio okerre honetatik, V bat minimoa, ken VZ, hauxe izango zen hemen daukagun tensio diferentzia, ken VZ, zati behar dugun intensitatea hemen. Gutxienez izan beharko da hemen daukaguna. Hori baino altuagoa behar dugu, beraz, hauxe izan beharko da I-LED jarriko dut. I-LED, hauxe izango zen formula orokorra, egoera okerrenean, eta orduan hau izan behar da. 10,6 ken bederatzi VZ, zati 0,5 amper, eta kasu honetan R bat ateratzen zaigu, R bat maksimoa, 3,2 ohmio. 3,2 ohmio. R bat max izango zen. Bale, listo, diseinatu ditugu. Konfigurazio honekin, eta egoera honetan, nahiz eta baldatzen egon hemen 0,5 amper izan behar ditugu. Beraz, honek ere funtzionatzen du, honek ere bai, eta ziurrenik honek ere bai. Diseinatu dezagun hau. Hemen dago transistore bat hemen, RA, R bat, zener bat hemen, egonkortzen hau, beta tarte bat, nola diseinatuko genuke hemen? Balen da bizi, begira, hemen zener honek finkatzen du tensio hau 3,9 da, tensio positibonekin hau
aktibo egon behar da, eta hemen izan behar dugu VZ ken 0,7. Beraz, hau finkatuta egon behar da, tensiontara ere bai. Beraz, erabili behar dugu. Tensio hori, diseinatzeko bengo intensitatea nahi dugula izatea 0,5, R-a diseinatzeko. Venga, kasu honetan, R-a. Zer da? R-a da VZ ken VBE, 0,7 VBE, da hemengo tensioa, zati nahi dugun intensitatea I-LED jarriko du formula osoa, eta hemen VZ da 3,9 voltio. Ken 0,7, zati 0,5, eta hau niri atera zait 6,4 ohmio. Bai, hori da, 6,4 ohmio. Errea diseinatuta, erresistentzia honekin, eta tensio honekin, hemen izan behar dugu 0,5 amper. Eta intensitia bantzekoa denez, ja, bagabiltza diodoiek elikatzen. Bale, orain, R bat diseinatu beharko dugu. Bueno. Hemen berriz ere, diseinu irizpidea da aurreko ariketan bezala. Honek zener funtzionatzeko, eta tensio hori finkatzeko, eta intensitatea finkatzeko, IZ positiboa izan beharko da. Eta hemen diseinatu beharko dugu R bat, egoera okerrenean intensitate ikuspegitik. Noiz izan behar dugu hemen intensitate minimo bat? Pues hau, txikiena denean, eta hemen beta minimoa daukagunean, zeren intensitatea finkatuta dago, eta beta minimoarekin hau altuago izan behar da. Beraz, hemendik asko eskatzen, hemen minimoa, eta egoera oker horretan, ja, ziurtatzen badegu intensitatea dagoela, bestinekotan funtzionatu behar dugu. Beraz, egoera okerrena, edo zuzenean jarriko du formula. R bat maksimoa, txikiago izan dugu, baino txikiagoa, da, egoera okerrenean, V bat minimoa denean, ken VZ, 3,9, zati, hemendik datorren intensitate maksimoa, eta esan dugu dela I-LED 0,5 amperoier, zati beta minimoa. Eta bueno, 0,5 diseinatu dugulako hemen, dugunez hemen, I da, eta izango zen zati beta minimoa gehi bat. Beta minimoa jartzen baduzu ere bai, ondo dugu zen, gehi bat. Horrela izango zen formula osoa, eta hau niri atera zait, ja, V bat minimoa esan dugu, 10,6 ez? 10,6, ken 3,9 VZ, zirkuito honetan, zati 0,5, zati eunda bat, hemen niri atera zait, ja, 1340 ohmio. Listo, diseinatu ditugu erresistentzia guztiak, soluzio guzti hauetan LED horietatik pasatzen da 0,5 amper, eskatzen dutena, beraz funtzionatzen dute. Eta orden ez konparazio egin behar du hemen, jakiteko zein den hobeagoa. Horrexeko galdera egiten badegu, beti pentsatazue potentzian. Bale, hemen bagabiltza ematen 0,5 amper, hiru ariketetan, baina ze potentzia gaude ematen iturri hauetan. Horixe izan daiteke pista garrantzitsuna, kalkulatzazue potentziak, sarrerako iturria ematen ari dena, zen guk nahi dugu bateria hori gehiago irautea, aldik eta luze nahi irautea, beraz, hortik joan behar dira. Hala ere, lehendabiziko honetan, beste problema bat izan behar dugu. Zeren hemen, diseinatu dugu resistentzia hau, 12 voltio nominalentzat, baina hau izan daiteke 12,6 eta 10,6 voltio arteko dezu intensio. Orduan, kalkulatu behar dut intensitate hau, tartez berdin horietan. Beraz, ja, hasi naiz nire konparazio egiten. Ja, kalkulatu behar dut I-LED, behin diseinatuta erresistentzia, kalkulatu behar dut I-LED denean, bateria denean, 12,6. V bat max denean, ken iru bider 2,2, zati erresistentzia, 10,8, hau ja finkatu dugu, baina bateria hau denean 12,6, nola aldatzen da intensitatea? Pues hau niri ateratzen zait 0,55 amper. Bueno, 0,5 oso antzekoa, baina zer gertatzen da I-LED intensitate hori bateria honen balia denean 10,6 minimoa. V bat minimoa daukagunean hemen, hau da 10,6, ken iru diodo, bakoitza 2,2 voltiokin, zati 10,8 resistentzia hori, eta hemen niri orain atera behar zait 0,37 amper. Hau da,
R-a diseinatu dugu 12 voltio nominalentzat, baina bateria hau deskargatzen joan ala, intensitate hau lotuta dago maila honetan, eta hau ere murrizten da 0,77 arte. Beraz, hauek eman behar duten argia ikusi behar dugu ez dela horren dizdiratsua. Beraz, bueno, konparazio honetan ikusi dezakegu bateriaren aldaketa horrekin ja intensitatea ez duela ondo finkatzen. Bale, goazen orain beste bi hauekin. Hemen bai, intensitatea finkatuta dago bederatzi zener hauekin eta honekin ere, beraz, arazoa, konparazioa ez da hortik joan behar. Hemen potentzia kalkulatu behar dugu, ze potentzia da ematen hau, eta ze potentzia da ematen, eta ikusiko duzu ezberdintasuna. Hortarako hemen tokiak behar dut. Hemen, potentziak kalkulatu behar dut. Ja. Lehen da bizi, bueno, bai, potentziak. Potentziak? Ze potentzia da ematen hau. Potentzia minimoa, ia. Dagoenean 10,6 P bateriaren minimoa. Zen bada? Bere tensioa, denean 10,6 10,6 voltio bider ematen ari den intensitatea. Eta intensitatea zen bada? Pues hau finkatuta dagoenez, kalkulatu ezakegu. Pues 10,6 ken bederatzi, zati diseinatu dugun R bat. Hauxe, beraz jarri dezagun. Intensitate hori izan behar da 10,6, hau minimoan ken bederatzi, zati diseinatu dugun erresistentzia, 3,2. Bida R bat, bai da. Eta hau P minimoa nire atera zait, 5,3 batio. Bueno, ikusiko dugu, zekin konparatu, eta kalkulatu dezagun bai ze potentzia ematen ari den bere tensio maila maksimoa denean. 12,6 bider intensitatea pasatzen dena, kasu honetan, izan behar da, 12,6 ken bederatzi, 12,6 ken bederatzi, zati R bat diseinatu duguna, 3,2, eta kasu honetan hau igotzen da, 14,2, uste dut, 0,2 batio arte. Orduan begira, kargatuta dagoenean, errendimendu bajua izan behar dugu. Potentzia asko gabiltza gastatzen. Ia ikusiko dugu, eta konparatu dezagun gure helburuaren sistemaren potentziarekin. Kalkulatu dezagun, ze potentzia behar dugu ledoietan. Orduen hor gabiltza gastatzen ze tensio daukagu eta ze intensitatea. Intensitatea 0,5 amper diseinatu dugu, eta finkatu dugu, bider hor dagoen tensioa, ez da? Eta, ia hori, hor dagoen tensioa izan behar dela 3 bider 2,2, 6,6 voltio, eta hau nire atenantzen zait 3,3 batio. Osea, gure helburua da, lediodoiek potentzia hau gastatzea beraiek ematen duten argia emateko, eta gure iturria dago tensio minimoarekin 5,3 bateo gastatzen. Eta bere tensio maksimoarekin kargatuta dagoenean 14,2. Pentsatzen zuen zer rendimendu bajua. 3,3 zati hau oso rendimendu bajua izan behar dugu. Baina, bueno, funtzionatzen du. Ikusi dezagun honek hemen zer gertatzen den. Ia hemen. Potentzia ikuspegitik. Kalkulatu behar dugu berriz. Honen potentzia berdin izan da. Gure sistema gastatzen ari den potentzia 3,3. Baina orain kalkulatu dezagun bateria honen potentzia. Eta kalkulatu dezagun P bat minimoa. Dagoenean 10,6 voltiokin. Orduen egoera horretan, P bat minimoa, V bat denean 10,6, eta zer egoera izan behar dugu hemen, ia ba, bateria hau egon behar da ematen, hemengo 0,5 amperak, 0,5 amper, eta ere bai egon behar da hemengo intensitatea, eta ere kalkulatu dezakegu, ez da? I bat zen bada, hau minimoa denean, I bat, hau denean 10,6, I bat da 10,6 ken 3,9, 10,6 ken 3,9, zati R bat, diseinatu dugun R bat, 1350. Eta hau ikusiko duzu nahiko bajua dela, ia. 5 miliamper. Bale, orduen. Egoera honetan, hau 10,6 denean, hau dago gastatzen 0,5 eta 5 miliamper. Beraz, potentzia bat minimoa, bere tensioa denean 10,6 voltio, da tensio hori bider ematen ari den intensitatea 0,5 gehi 5 miliamper, eta hau atera zait niri 5,3 batio. Begira,
honen potentzia oso bajua izan behar da. Zeren zenbakia bidazten behar da 0,5 Ikustazue, zenerra dago polarizatuta miliamper pixka baju batzukin, miliamper batzukin. Bale, kalkulatu ezagun ze potentzia dagoen ematen iturri hori, bere balioa, bere intensitate, bere tensio balioa denean 12,6. Orduan kalkulatu dezagun, hemendik pasatzen den intensitatea altuago izan behar dela, I bat izan. Hala ere, miliamperreko izan behar da, beraz, honek ez du eragin handirik izan behar, baina hala ere, kalkulatu behar dugu. 12,6, hau denen 12,6, hau finkatuta dago, 3,9, zati diseinatu dugun erresistenzia, hau, ateratzen zaitu orain, 6,5 miliamper. Bost miliamperretik 6,5 miliamperretara igo da. Konparatuta 0,5 horiekin, orduen hau berriz igoko dut. Beraz, kalkulatzen badugu orain bai, B bat iturriaren potentzia maksimoa dela bere tensioa maksimoa denean, bider ematen ari den intensitatea, 0,5 finkatu dugulako, gehi 6,5 amar ber minus iru, begiratzazue, gutxi aldatu berda, eta hau nire atera zait, 6,4 batio, 6,4 batio. Orduan, egoera okerrenean, bere tensioa denean 12,6 ere, 6,4 batio da ematen bakarrik konparatuta 14 hauekin. Beraz, asko ze eragingorragoa izan berda, hirugarren soluzioa hau ikusten duzuen bezala. Eta hori dena da, erabiltzen ari garelako polarizazio zirkuitu hau miliamperrekin, base intensitate honi esker jartzeko fikatzeko tensio bat, eta honek behar duen potentzia kolektoreko edo igorleko transistorearen muturrak emanez.